txalo bero bat degendako. Elkartasuna saritu dute aurten. Zurekia. Esta semana... ¿Esta aldera? Hau ez dukidorra! Hau idorra! Hau idorra! Hau ez dukidorra! Nik uste, eduen urtean hartu. Batzu lanea egite, hortxe lan gogorrian, Nik uste apezit bakarra den, Betxea laguntzalia diren, Ara! Eguneko lauetan horita haundi bat. Tamaina baino zarragoa da. Goixotan egoten ziren, eta gainerakoak goitiko pisura. Txokolate eta ogi zigorpen jatera gaten ziren. Holaxe, akitzen zuten. Txokolate bero erua, zindera bateko. Agutzen maizterrak, agire maizterrak, Gatzun gibiletik. Gaur, Francisco, Franco y Bonamonte han muerto. Hasta de toro, Nik uste, kaba eta txampan gehiago ezten egitean. Ligian, Zolare, bere fronton eta guzti, Monsieur, madame. Aupa, bazentzia, aupa, etxauzia. Edan, lehenago dantzatu zuten, Geldialdia hortxe izan zen. Gaurko nandi, lekauzarek herriko labaderoai azken urteaketan intuzten horren segida izanik urtekoan ere aldarrikapen batekin. Batzen du, gandikoak, saientzatela atratzen zirena, guruzetakoak, edo zilo bete. Jan orduen buruzare handi, Osea, buru handi, Badu pikorra, badu pikorra! ¡Pero esta mierda de aquí, cojones! ¡Deja el pico! ¡Deja el pico! ¡Llévalo a la cuneta! ¡Abajo! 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 ¡Venga, fuera! ¡Sáquenle! ¡Sáquenle! Aldarrikapena ere hemen